Eta nola biteu gaur gonbidatuk, batetik nire ondoan David Oios, ekonomilaria, Bilbotik datorkigu, EHU irakasle, gero Amelia daukau, Eneko sindikalista, eta bestetik Josi Unibertsitatean irakasle, baina bea soziologa. Oain gaia jorratzeko garaian ikusiko zenuten bezala, komentatzen genuen sozioekonomia ekologikoa jorratuko genukeela gaurkoan, ez? Eta egun bezala txeteak gai desberdinak ikutzeko aukera ematen digu eta gaurkoan hortan jardungo dugu. Eta, pixkat hasiratxo bat emateko aipatzea zer nola gaur egun ekonomiak zenbatenoko lotura daukan finantza eta poltsakin, ez? Eta ez da inondik inoa lotzen naturakin. Gauza mundu fisikoakin, ez? Hortik hasita. Gero, bestetik, nola txertatzean lurrian, izango litzakela lege zientifikoki nola jorratzen den planeta bea justailu bat izango balitz bezala, ez? Mentalki, aladaka txertatua, naiz eta errealitateen ez izan ala, ez? Ze planetak lurrak izatez bere jarraibidea dauka eta erringoa, ez? Beak bere aldatzen duta ez diegu uzten, ez? Gero, honekin pixkat aurraka joz sozioekonomia lana gaia dakau, ez? Honekin lotu daitekena. Eta zer nola justu ekonomia honek, nola harrapari utxadan eta ustela, eta honek lana sortu berrian, deusestatuk egula, ez? Argi dago azkeneko hamarkadatan jorratu dela, salatu dela gaia, baino aurrea diraula, ez? Eta hor, esan beharra dago zer nola naturako hainbat gauza, esateako ura, fotosintesia, guztioi ez daukala prezioikan, ez? Eta nola egiten da ikusezina prezioa ez eukitzeko garaian, ez? Eta ikusi daike nola hor paper guztioi betetzen du HT-anteak, ez? Eta galderakin hasiko gineke, kartelean bertan ageri izana, ez? HTA bea, oain xauketa den, eta bilarkoa zer etor daiteken, ez? Argi dakau, xauketa hor jarretuko deula, mantenua eta guztioi, hori inoiz ez da bukatzen, baina hortik haratago beste hainbat puntu ikutzen ditu, ez? Eta hortako hementxe dazkau aipatu ditudan 3 hizlari, eta bakoitzak bere irakurketa egingo du. Beraz, hasiera bezala, Amelia hasiko zaigu, ondoren Davide jarraituko du, eta azkenik Josi rematia emango lioke, baina noski, gero zuena izango ditzake, guztiz askeneko hitza. Beraz? Atxaldeon, ni baserritarra naiz eta izketako zehondik izkenizaten, baserritarrak, baina, sankitzen dituna ditzat botako diteu. Eta ni gutxu bera, esango dut ze kalte eta ze ondorio ekarriko digun baserritarrai obra ongi honek, ez? Orduan, egingo nituzke 3 ikusketatan
bat interes ekonomikoa eta behartuak izan dienak hori ustea eta bestelako ondorio behar ditugun guztiak ez. Nik esan da baino, ematen bali madezu hortik zehar obra hori egiten ari dien ingurue ikusteko, nik erresa baket esplikatzeko, zatik ikusi egiten da ez, alde batetik, ze puskaketak eta ze bizkarrak airien egiten. Orduan, nik gertuan dauket, ez dakit Tolosako berri nik hemen begiratzen haitu naiz eta informazioa pixka bat badago ia eman da ezta. Baina lehenengotik, guri aiatzen zaion nabintzet, desinformazioa ikergarrie. Eta hortik gainea, informatzen undien erane, nik uste dut, erakeetzekila zer zaiken, zer egin behar zuen, nondik noa egin behar zuen, eta hori gana ez. Orduan, ni gadirikoa naiz, eta pusketa handi bat oso gertun dauket ez, Ezkio itsasoko gune hori. Orduan, han ikusten dana da, eta nik baserritarrakin egon da eta haitzen ematen duena, da lehenengotik ikaragarrizko esperantzak eta ikaragarrizko, ez? Eta hau gogorra da, baina horregatik egin ditut, ez? Hiru parte horiek eta lehenengoa zen, baserritar asko, alde batetik industrigunea ikaragarria da, Goierri, eta bestaldetik baserrietan zaharkitutako jendea dago, eta jende horrek askotan ilusioak egin ditu horrelako obra bat, eta ez, irtenbide bat izango baliz bezala beretzako. Orduan, hori uste dut izan dela erdu ikaragarria, hori hola ulertzea eta hola esplikatzea. Ulertzeko nik uste dut hola esplikatu duela gehien bat. Orduan, goin ze gertatzen da leku askotan, erak bizileku bezala zaukaten, baserria, eta alduen artean lanean hor seitzen duen. Eta lehenengotik haindu zitzaien eremu nahiko zabal hartuko zela, orduan baserria gehiena, bere zelai, bere soro, eta leku batzutan basoa ere bai. Eta oain egiten dijotzen eran, nik uste dut aidiela puskatuta gero, murrizten, ordaindu behar duen pusketa horiek, jende asko ikusten da, oain murriztuta, igual geldituko zaie baserria osorik, lehen etzuena kontatzen, baserri hori bota egin beharko zela esate zuen lekutan, oain utziko die terreno guztia hartu, eta hor goien zerua eta behan lurra ez. Eta pixka bat, hola ikusten denik jundana hortik. Eta gero, hortik aparte, baserritan lanena izan jendea, horri espropiatu edo ustea behartutako jendea ez. Eta horiek gelditzen die, igual edade oso txarrean, eta baserriak gaina olako puskaketa bat egiten danen gelditzen da, igual terreno bat alde batea, eta beste erditik zartitutako pusketak. Eta hori da, baserritarrantzako izan daiteken zait txarrena. Eta olakoa asko gelditu da. Ez trenbidena bakarrik. Hor jasan ditu, hasi gaza dala, hasi autobiak diela, goin trena, gero goi tensioko autopista handi horire hortxe harrapatzen dugu, gure zonan, Dikastilotik
Ezkio itxasora datorren horrek, hortxean agotatzen gaitu bete-beten, ez? Eta hortik aurrea, lehen izan detena, proiektok aurrea dijotzen eran, ikusten dugu gauzak ez diela lehen esplikatzen zimezela, ez da? Eta ze ondorio ekarri daiken horrek, oain ikusten die, dena puskaketa, puskatuta dauna, ez erak behar duena bakarrik, baizik aurrutza ainatzeko bitartean, hor lur asko dau eta gauza asko dau, ez? Eta hortik aparte ikustezienak, izango litzeke itxurrik, hor inguruntzaren itxurri hoiedanak, eta ez itxurri bakarrik, beste kultura erakusten digun, beste iskina asko, ez? Zati bendituko die, izkutatuta, ez? Izenak, eta zea hori, bazkarran izenak, eta mendian izenak, eta hori dana, dituko die, ahaztuta. Eta gero, ez itxurriak bakarrik, azpiti dijotzen urak, gero, bere ingurun hor, kalte handik egiten ditu baita. Eta hori, oain ez da ikusten, baina gero, ondoriotan, hori, bateko bizi edala, bestaldeko, zati urak, bere bideak behar ditu, eta ez balimagako itxi egiten balimazaino alde baten, bestek egingo ditu, udek badakigu bidek behar ditula, eta gu da, errexena bidea egiteko modu edauken lekula. Orduan, horrek ekarri nahizke, ondoriak, baina oso larria baina. Eta hortik aparte, kalteak horik izango dira, eta gero, ene sindikatu handetik, egin dauna izan da, pixka bat informazioa bildu, eta zerritarrai behar dituen zeatan lagundu, bateko juizioa dela edo bestea dela. Behar ezan bideak eta danak, terreno hau dikatzen ditue, baina ez die kabitzen, orduan, programatuta daun bidez kanpo balima dabiltze, ez makinak sartu, nungo permisori gabe, eta holako zer ikusi ditu ez, orduan, pixka bat enen lana hori izan da ez. Beste aldetik, ados ez daudela terreno horrekin, lehenengotik obra horrekin, lehenengotik ez. Horren kontra egon da, orduan tartean ateratzen dien gauzai, aldan neurrian bere soluzioa baten. Eta nik pixka bat, ondorio bezala, ez dakit ezagutuko dugu, obra hori bukatuta, nik ez esaten dut, bide gorri edar bat izango deula, hor. Eta bukatzen ez balima da ere, gero ekarriko ditu bere lanak, zatik zuluak horrengo dira, bideak puskatuta horrengo dira, eta martxan jartzen balima da, bere mantenimentu eta bere kostu bat izango da, baina ez balima da egiten, bere ondoriok ekarriko ditu. Bazkartuta egongo die, eta zeinek ezer ez da honekua ez da mantenimentuik egingo. Orduan, aldon neurrin, orduan baserritarrai inguruen pixka bat txukuntzea, seguru asko, beha itokatu zein. Ez dakit. Pixka bat. Gehixio igual izango dugu eta, nik ez dut gehiago baserritarrantzako dala kalte ikaragarrie, hori lehen esan dizuetan bezala, eta
nahikoa etxita egoten da baserritarra, eta horako zea bati aurre egiteko interes handik egongo die seguru asko, hor, eta beste alde batetik lehenengo esan diana, oraindik ez dakigu, Ezkio itxasuan esaten dute estazioa tokia hor behar gola, baina ez dakigu izango da merkantziantzako edo jendeantzako, oso ziurtasun handik ez daukegu handio zer nola izango da. Eta, nik esatzen diot, nintza da. Davide, pasatzen dut. Arratsaldeon, eta eskerrik asko gonbidapeagatik. Bilbotik nator eta Euskaldun berria naiz, así que lasain irekin gero, hitz egin astiro. Eta, arazoen bat baldin badago, kasu gaulerekin bat ez be. Ni prestatu dudana izan da, ni berez egiten dut lan Euskal Herriko Unibertsitatean, eta berez ingurumen ekonomikaria naiz. Baina kasu honetan, egin dudan azkenengo 10 urte edo ikerketa honekin da analisi ekonomiko oso klasikoa. Eta zergatik da hori, azken finean, nire asmoa honekin izan da kritikatzea edo ebaluatzea Eusko Jaurlaritzak esaten duena, baina errimenta edo tresna berdinekin. Kasu honetan esan, nire ustez, proiektua baztertzeko ezen beharrezkoa haratago joan analiziarekin, ez da sartu behar beste faktore batzuk, eta soilik printzipioz atzean egon behar zan ebaluaketarekin nahiko bazan baztertzeko proiektua. Orduan, nire daukana prestatuta da, dela gitzi martxoan gonbidatu zidaten Euskal Herria Bilduko legebiltzarreko komisioan zeudenak hitz egiteko HTri buruz, eta prestatu nuen materiala edo, hemen ekarri dut laburpen bat, eta goitik ikusteko zer dagoen atzean. Arazoa zer da? Ekonomian aldetik esaten da, edo deitzen da, elefante zuri bat, proiektu bat, nolabait errentagarritasuna frogatuta baldin ez badago, edo zalantzatan badago, eta gero, behin eraikita, eta hau da, gutxi gora bera, momentu honetan gertatzen dara, ez? Ja, erdibidean gaude, ez dakigu jarraitu ala gelditu, eta gertatzen dara da, ez badago ondo aztertuta zenolako onurak ekarriko duen, arazoa ez da soilik galduko duguna, inbertsioarekin baizik eta gero funtzionamenduan bebai galduko duguna. Hori deitzen zaio elefante zuria, ez? Etorkizunean be, gizartentzako sama bat bihurtzen da. Gaur egun, eta esan dudan bezala, dira ja 10 urte, eta evidentzia nahiko dago esateko Euskal Herrikoa ez da izango errentagarritasuna. Ez da izango errentagarria ez sozialki, ez finantzieroki, gero erakutsiko txuet. Gainera, igual, ematen du abiadunetiko trenen proiektuak oso berriak direla, baina badaukagu ja batez ere Japonian 50 urteko urteko historia, eta badaukagu emaitz asko, eta badakigu gauza asko proiektu hauei buruz, ez? Beste aldetik, ez du lagunduko kongestioa kentzeko edo errepidetik, eta hori oso erraz ikusten dabe bai, ez da izango, ez dio egingo on gizarte osoari,
Hau da, askotan aztertzen dugu, ea zer nolako impactua merezi du, aztertzeko ea merezi duen egiteko ala ez, zer nolako eragina izango den gizarte osoarengan. Kasu honetan ez da izango ona, eta baina batez ere, soilik izango da ona batez ere aberatzen. Eta hori erakutsiko zuen zergatik. Eta azkenik ingurumen aldetik, ez dio ingo on, hori argi dago, eta ez da izango politika jasangarri bat. Igual, esan beharko nuke hasieran. Hau zen nolabait, ni legebiltzarrean joan baino lehen, nahi nuen finkatu argudio batzuk oso argi usteko, zelan Eusko Jaurlaritzak jarraitu nahi bazun proiektuarekin, hori argi dago erabaki politikoa dela, baina teknikoki argi dago ezin dela egin argudio hauengatik. Hau da, nahi baduz, nire ideia zen, ni nator teknikari modun esateko analisi ekonomikokin zer esan aldan, hau argi geratzen da, ezin dela egin olako argudioekin, egiten bada, izango da erabaki politiko bat, baina ezin da izan arrazoi hauena, bale? Errentagarritasun aldetik badago analisi ekonomiko oso klasiko bat da kostuetekin analizia. Kostuetekin analizian egiten duguna da gutxi gora bera eta ematen du teknikoa, baina ez da bat ere, ideia oso horreza da. Konparatzen dugu soilik gizartearengan izango duen onurak eta kostuak. Adibidez, kostuak edo impactuak argi daude eta azaldu diguna, argi dago batzerritarrentzat, batzuentzat, kalte egingo die, eta baina hau da egia trenbide sare batean edo errepide batean. Argi dago beti, zure etxetik pasatzen bada, zuretzat txarra da. Baina, gero, gizartea bere osotasunean nolabait, onurak baldin baditu, igual gizarten aldetik errentagarria da edo merezi du egitea, ez? Orduan konparatzen dugu kalteak eta onurak. Bueno, ikusten badugu Espainian gertatutakoa, argi dago, ez dagoela bat errentagarria. Hau aspaldin argi geratu da, ez dago ikerketarik publikatuta non aurkitzen den kostu-etekin analizi positibo bat, ez? Guztiak izan dira negatiboak, gu egin genuen txosten bat egin nuen Roberto Bermejorekin 2004 eta argi geratzen zen ez zela izango errentagarria, orain dela ja 11 urte, gauzak ez dira aldatu asko eta nik uste merezi duela eta niretzat ona izan da irakurtzea berriro han egindako lana eta hor zegoena, gaur egun daukagu datu gehiago, baina ideiak hor ikusten ziren oso erraz. Gainera, orain dela gitxi, FEDEA da ekonomian instituto bat nahiko ospetsua estatu mailan, eta hauek egiten dute ikerketa batzuk, eta orain dela gitxi justu publikatu dituzte 2 lan, hemen daukazu hor daukasuenak, hemen ekarrik bat, eta da, hau da, la experiencia internacional en alta velocidad ferroviaria, eta bestea da la contabilidad financiera y social de la alta velocidad en España. Hauek aurkeztu dira martxoan bebai edo martxoan apirilean, eta nahiko eragin handia izan dute, biak ondoriak oso argiak dira, esaten dute ez dagoela Espainian abiadunetiko tren bat errentagarritasun soziala positiboarekin, ez da Madrid-Barcelona ere, horrek esan nahi du, Madrid-Barcelona dauka bidaiari gehiago eta printzipioz izan beharko zen hori errentagarritasun positiboa baldin bat zeukan bat, hori izan beharko zen. Handik besteak, errentagarritasuna txarragoa da, ez? Eta argi usten dute hauek Espainian egindako apostua edo abiaduriko trenarekin gizarteentzat ez da bat ere ona izan. Diru asko inbertitu da eta gizarteak ez du
errekuperatuko egindako inbertsioa. Atzean zer dago? Atzean dago oso argi, azken finean hemen gertatzen dena da, izugarrizko kostuak ditu eraikuntza, eta jende asko erabiltzen ez badu, ez da izango inoiz errentagarria. Eta azken finean oso erraz ikusten da, zeren aldagai garrantzitsuena da eskaria, zenbat jende erabiliko duen. Eta ikusten baduzue, la esperientzia internazional, zer gertatu da, mundu mailan zeuden bi edo hiru traiektu errentagarriak ziren, bata Japonian, bestea Frantzian, Paris-Lyon, eta hirugarrena dago Txinan. Eta hor ikusten da oso erraz zergatik. Hor daukazu eskaria, eta daukazue Tokio Osaka linea daukan zenbat bidaiari daukon, gero Paris-Lyon, eta handik aurrera daukagu Kolon Frankfurt zati bat, eta gero etortzen dira Espainiakoak. Eta azkena da nik egindako proiekzio bat edo gutxi gora bera. Gertatzen dena da, ideia bat egiteko, gutxi gora bera. 20.000 bidaiari kilometroko ez badauko, ez da izango inez errentagarria. Oso erraz ikusten da, Kolon Frankfurten aurrera ez da inoiz gertatu. Claro, Eusko Jaurlaritzak egin zuen txosten bat, nolabait erakusteko, izango duela inpaktu ekonomiko positiboa, eta egin zuen ikerketa bat non inpaktu ekonomikoa estimatzen zen 15.000 milioi eurotan. Zer gertatzen da hemen? Importantea da ulertzea zenolako analizia egiten da. Guk egiten dugu erabakitzeko zenolako inbertsioa egin behar da egiten dugu kostu onuren analizia, eta beste gauza bada inpaktu ekonomikoa. Zergatik, gauza bada aztertzea proiektoren bat etorkizunean ona izango den ala txarra gizarteentzat konparatuz zenolako, lehen aipatu den modun, zenolako kostuak eta onurak izango duen gizartearengan. Beste gauza bada aztertzea inpaktua. Zer gertatzen da, inpaktua aztertzen dugunean, erabiltzen den metodologia deitzen da tablas input-output, hori egiten dena da ikustea nik estatu mailan edo inbertitzen badut 6.000 milioi euro, horrek, gutxi gora bera, edo gehiena izango da, eraikuntzan, ez? Zer gertatzen da, eraikuntzak gauza batzuk erosi behar ditu, langileak behar ditu, eta orduan horrek izango du inpaktu bat ez soilik eraikuntzan, baina gero etorkizunean, eta dinamika hori geratzen da denboratzeak, eta 6.000 milioiko inbertsio bat epe luzera dauka, demagun kasu honetan, 15 milioi euroko inpaktua. Baina, horrek ez digu esaten ona ala den inbertsio hori, hau da, inpaktu berdina izango du edozein 6.000 milioiko inbertsio bat eraikuntzan. Bai trena, bai hospital, bai paseo maritimo bat. Hau da, 6.000 milioi inbertitzen badugu eraikuntzan, edozeina, kasu honetan, 15.000 milioi gutxi gora bera, inpaktu izango duen. Gainera, niretzat, harrigarria izan zen ikustea, inpaktuen gehienak ziren eraikuntza berez. Eta zer esaten digu hau, eta niretzat hori kezkagarriagoa zen. Haiek erabiltzen zuten hau esateko begira, ze ona izango den Euskal Autonomia Erkidegoari begira, inbertsio hau, baina ikusten duguna da, inbertsioaren onura batez ere da eraikuntza. Eta nik irakurri nuen artikulu bat esanez, hau egia bada, eta benetan hartzen badugu kontuan hemen izandakoa, egin beharko genukena izango zen eraiki eta itxi. Hori egiten badugu, maximizatzen dugu inpaktua. Batez ere gero galerak etortzen badira, behin martxan dagoenean, orduan, analizi hau jarraitzen badugu
ez, bukaera arte, egin beharko genuke izango zen, eraiki eta itxi. Bale, bueno, hori, noski, ez dauka esan ez bururik. Esan nahi dutana honekin da, hau, olako ikerketa bat, ez da erabili behar horretarako. Bale? Hau egiten dugu, ikusteko zen olako inpaktua izango duen, ikusteko beste, batez ere erabiltzen da ikusteko inbertsio bat zen olako eragina daukan beste aktibitateetan, beste sektoreetan. Bale? Baina ez erabakitzeko hori. Bueno, beste aldetik, hau aspaldikoa zen, nik uste igual ez dakit zer dakizuen honi buruz, baina eske oso erraz da ikustea adibidez, abiadunetiko trena, zelan diseinatuta dagoen moduan ez du eraginik izango egungo mugikortasunean. Soilik hartzen badugu, Eusko Jaurlaritzak egiten duen inkestan edo Euskal Autonomia Erkidegoko mugikortasuna, hor daukazue gutxi gora bera, egunero dau 6.000 milioi desplazamendu edo mugimendu, eta hor daukazue kapitalen artean edo Euskal Autonomia Erkidegotik Madrilera daukagu 1%. Vale? Orduan, Euskal Autonomia Erkidegoko 1% da diseinatuta dago moduan Euskal Y-koaren eskaria. Zure merkatua da Euskal Autonomia Erkidegoko 1%. Orduan, hortik zaila da, argi ikusten da, oso zaila dela honekin eragin bat izatea mugikortasun orokorrean, ez? Kezkagarriagoa da niretzat, eta hauek dira, ni esan duan bezala, ja urte asko pasa dira, eta gaur egun kezkatzen nau gehiago zenolako eragina daukan errentaren aldetik zenolako banaketa dagoen, ez? Eta begiratu zer gertatu den, azkenengo 7 urtekin, Renfen abiadura handiko zerbitzua eta zerkania zerbitzukin, ez? Azkenengo 7 urtetan, nolabait, Renferen arazoa zer izan da? Kriston galera dauzela eta dirua lortu behar dugu. Garestiagoa jartzen badugu abiaduriko trena, jende gitxiago erabiliko du. Ni nahi dut, abiaduriko trena bidaiari gehiago egotea, berez, prezioak jaitsi behar dut, baina hori egiten badut, galerak handiago izaten dira, ez? Orduan, nondik lortuko dut dirua? Zerkaniaz. Zerkaniaz, zerbitzua berez, batez ere da langileena, eta hauek erabili behar dute bai ala bai, eta ikusten du oso argi zelan zerkaniez zerbitzua garestitu da 130 azkenengo 7 urtetan, eta abiaduriko trena hasi zen pizkate egin zuen gora, baina azkenengo 7 urtetan prezio berdina dauko, ez? Eta bebai, hau oso berria da, hau Germabelek argitaratu zuen orain dela hilebi. Hau da, Frantzian egindako, ez daukagu beste daturik, baina Frantzian egin zuten ikerketa bat ikusteko trenaren bidaiarien errenta mailan. Eta hemen ikusten da, Frantzian, ez daukagu datuak Espainian, Renfek ez du egingo edo ez du egin nahi. Frantziako 10% aberatzenak egiten dute bidaiari guztien eren bat. Hor daukazuena. Hau da, aberatzenak egiten dute bidaiari gehienak, argi dago. Zela, azken finean, zerbitzu hau garestia da, zerbitzu hau diseinatuta dago, batez ere, viajes de negocios, eta nolabait asko denbora baloratzen dutenak oso altu, beraien denbora, eta noski hori ordaindu behar da, eta argi dago erabiltzaileak gehienak renta handikoak direla. Ez da soilik karakteristika bat, niretzat hau arazo larria da
aztertzen badugu zenolako banaketa erregresiboa egiten dugun diru publikoarekin, ez? Azken finean, amenatzean dagoena da, printzipioz, estado de bienestar edo deitzen dana, funtzio basiko bat da, beraztasuna birbanaketa egin, ez? Eta hau da, nolabait, saiatu, sistema berez egiten duen banaketa erregresiboa pizkat lagundu edo behartu aberatzak pizkat laguntzeko pobreak, ez? Gertatzen dena hemen da kontrakoa, estatuak berez egiten duen inbertsioekin dago nolabait benefiziatzen edo aberatzak pobreen kontra, hori da justu egin behar zuen kontrakoa, ez? Claro, zergatik gertatzen da, zergatik ez da errentagarria abiadureko trena Espainian? Esan inoiz pentsatu errentagarria izateko. Hemen daukagu ikerketa bat non ikusten den zenolako irizpideak egon dira abiadura handiko tren saren atzean, herrialde ezberdinetan, eta gertatzen dena da, Espainian irizpideak ziren abiadura eta politikoki nolabait helburua zen, eta Aznarrek oso argi utzi zuen, nahi dut kapital guztiak, Espainiako kapital guztiak egotea konektatuta Madrilen bi ordutan edo askoz jota lago. Baina hori da irizpide politiko bat. Ez dago atzetik zenolako erabilera izango duen, bidaiari nahiko egongo diren ala ez, errentagarria izango den ala ez. Noski, gero, errentagarria ez bada, egia esan ezin da leporatu. Gertatzen dena da, inoiz ez da pentsatu horregatik. Pentsatu da, soilik politikoki hau egin nahi dut eta berdin doz errentagarria den ala ez. Eta gero, ez bada errentagarria, ez da ditz. Hau dana, 2004 Robertorekin egindako txostenean argi geratzen zen, hau zen obrak hasi baino lehen, baina noski, hori erabakia hartuta zegoen. Claro, justu oin dela gitzi Eusko Jaurlaritzak esan zuen prest zeudela Eusko trenekin esplotatzeko esaten da media distantzia edo kapitalen arteko soilik zerbitzua, ze claro, gaur egun gertatzen dena da egingo dutela Euskal Egrekoa, hori jakingo duzu egingo dutela Euskal Egrekoa, baina ez du izango konexiorik ez Frantziakin, ez Madrilekin, berez. Printzipioz egongo da, bukatzen badute, egongo da soilik Euskal Herrikoa. Orduan, Euskotrenek edo Eusko Jaurlaritzak proposatu zuen eksplotatzea zerbitzua, eta ni egin nuen kalkulu batzuk, soilik esateko kontuz, zer esaten duzuenarekin, ze hori egiten baduzue, agian galerak egongo dira. Eta hau da, soilik ebaluaketa finantzieroa. Hau da, ahaztuko dugu inbertsioa, eta soilik begiratuko dugu zenolako kostuak daukon trenaren eksplotazioa eta sarrerak egongo diren bidaiaren tarifekin. Eta galerak baldin badaude, guztion artean ordaindu beharko dugu. Claro, zer gertatzen da ben, eta hau da politika publikan askotan gertatzen dena. Ni nahi badut prezio on bat bidaiari gehiago egoteko, edo bidaiatzeko, gero kontuan hartu behar dut, hori kostuak kubritzen badira da ez. Eta orduan, hor dago, oreka zail bat, ze prezioa bajua bada jende gehiago erabiltzeko, agian galerak handiagoak dira. Eta orduan guztion artean ordaindu behar dugu. Kontrakoa egiten badugu, eta pentsatzen badugu, zerbitzu hau, ez da beharrezkoa publikoki finantziatzea, ez dugu ikusten, holako beharra soziala, utziko dugu, behintzat, erabiltzen dutenak ordaintzea, mugitzea kostatzen duena. Eta zer gertatzen da, nien nuen zenbaki batzuk, esan ez,
lehenengo horre agertzen da lehenengo eszenario da, haiek esaten dutenarekin, hau da. Kostatuko du gutxi gora bera 10 euro, eta egongo dira 2,5 milioi bidaiari. Bueno, hau da, hurbilketa bat, nik ez daukat Euskotrenen datuak, baina nik hartu nuen hango txostenatik datu batzuk ikusteko, hori egia bada, galduko dugu 40 milioi euro. Orduan, Eusko Jaurlaritzak bere presupuestokin ordaindu beharko du diferentzia hori. Zer gertatzen da, askotan gertatzen dana, esaten duzuena, baino erdia joaten direla. Hau da, zuk proposatu duzu 10 eurokin 2,5 milioi bidaiari, zer gertatzen da, 1,2 etortzen badira, hor dago galera, 52 milioi euro. Bueno, demagun prezioa bajuago eta ez dakizer, galerak antzekoak. Demagun nahi duguna da behintzat erabiltzen dutena ordaintzeko, orduan gutxi gora bera 25 euro ordaindu beharko lukete bidaiatzeko kapitalen artean, ez? Claro, nik erabili nuen hau esateko, claro, depende zelandeko diseinatuta zerbitzuak edo kostuak edo diferenteak izango dira. Gainera, justu berriro, gauza asko gertatu dira azkenengo 6 hilabetean, justu adifikoek izan zuten, bapatean bidai denborak luzeagoak izango ziren, eta hauek dira denbora berriak. Claro, ez da soilik orain ikustea zen olako kompetentzia daukan ala ez autobusarekin, baina eske lehen egindako txosten guztiak txarto kalkulatuta daude. Ze kontuan hartu behar dugu, lehen ez dut aipatu, baina kostuetekin analizia egiten dugunean, onurak, kontabilizatzen ditugun onurak, gutxi gora bera, dira, esaten dana, ahorros de tiempo, denbora. Ze, printzipioz, kontabilizatzen dana da, gizartea irabazten duena proiektuarekin da, batez ere denbora. Eta kontabilizatzen dugu denbora hori. Aldatzen baditugu denborak, orduan, kostuetekin analizien emaitza askoz txarragoa da. Eta finantzieroki bai, zenbat erabiltzaile egongo dira, edo zenolako kompetentzia egongo da orain autobusa eta trenen artean ikusteko ea Eusko Jaurlaritzaren datuak edo datuak ez dakit edo haien kontuak ondo eginda dauzena da ez, orduan orain olako informazioarekin are txarragoa da analisi finantzieroa bai. Eta bukatzeko soilik, hemen idatzi dut puntu, nondik ikusten dudan nik garraio politika berri bat, nondik joan beharko luke. Alde batetik behar dugu kudeaketa integrala eta garraio sistema eraginkorra. Oso importantea da niretzat gaur egun ideia hau kudeaketa integrala, zergatik. Gaur egun gertatzen dana eta legebiltzarren esan zidaten. Eta ez badugu egiten trenbidea, zu gainera zagoz mugikortasun iraunkorren aldea, eta ez dakizer. Eta gara, nik esaten dut, zuk ez duzu egin soilik Euskal Y-koa. Zuk esaten duzu, Eusko Jaurlaritza moduan, gu gara superjasangarria, guk bultzatzen dugu trena, baina alde batetik ez da berdina abiadurako trena edo tren konbentzional bat, eta beste aldetik besteak egiten dutena da errepide berria. Daukagu Supersur, 850 milioi eurokoa ezen beharrezkoa, baganikien bebai, eta ez da erabiltzen, daukagu Eibar Vitoria, daukagu hemen bebai zentuen Donosti, horiek inbertsioak bebai egiten dute. Orduan, behar dugu kudeaketa integral bat ikusteko egiten baduzu Euskal Y-koa, ez egiteko errepide gehiago, ez egin errepide gehiago. Gertatzen dena da gero egiten dugu errepide gehiago, trenbide gehiago, aireportu gehiago eta portu gehiago. Nik uste gero eta argiago dago Euskal Y-koaren bidegarretasun finantzieroa aztertu behar da ondo eta benetan Eusko Jaurlaritzak pentsatu beharko luke gelditzea. Ni proposatu nuen birpentsaketa bat, eta hau da
ez dakit, hartu soilik idei moduan, nik ez naiz ingenieroa, baina ni proposatu nuen, behin kaltea eginda badago, eta behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan errentagarriren bat izateko edo erabilgarritasun bat izateko, behar dugu trenbidea bihurtzea trenbide konbentzional bat, eta behar dugu erdibideko geltokia. Zergatik? Lehen esan dudan bezala, arazo larriena da bidaiariena. Geltoki gehiago baldin badaude, behintzat, jende gehiago erabiliko du, jende gehiago irabaziko du, nolabait izan da, onurak jende gehiagoi aukera izango du lortzeko, eta horrekin, nolabait posiblea da, igual, bidaiari gehiago baldin badaude, orduan analisi finantziero positibo bat lortzea, ez? Batez ere kontuan hartu behar dugu, eta igual Tolosaldean edo hemen gertatzen dena da, garapen aldetik soilik onartzen badugu kapitalak, erdiko herria geratzen dira erlatiboki urrunago, ez? Behintzat, geltoki gehiagorekin jende gehiago erabiliko du. Eta gainera, benetan aztertzen badugu Euskal Autonomia Erkidegoko mugikortasuna, mugimendu gehienak ez dira egiten, ikusi duzu, ehuneko bat, ez dira egiten kapitalen artean. Gehienak dira alboko komarken edo batez ere kapitalera. Hau da, Durango aldetik Bilbora, amendik imaginatzen dut Donostira, eta abar, ez? Olako erdibideko geltokitik behintzat nik ustet, baina nik ez dut, hau da, ideia bat, paragaidista modun. Posible izango litzateke errentagarritasun handiagoa izatea. Eta azkenik, larriagoa da, eta hau aspaldin esan da, askoz importantea da merkantziak bidaiatzea trenbide saretik, hau da, ekonomian izango lukeen eragina askoz handiago izango zen merkantziak bidaiariak baina. Eta horrekin ez dakitzen badako esan duen, Orain dela 10 urte esate genuen kritikak ziela batez ere bi, ekologikoa eta kritika soziala. Eta orain, gehitu zaio azkeneko temporada honetan, Davidek esplikatu duna dela errentagarritasuna. Kritika ekologikoak zian, nola proiektu honek lurra artifizializatuko zu, eta ze ondorio gehiko zituen, eta ikusi da, eskualde honetan bertan, zuloak eta errekak sekatzea, eta herminazki honetan ikusten egia. Energia konsumoa, zenbat energia beharko duen, eta hor seguramente atzetik etorriko da katea, nuklearran beharra, edo goitensioko lineak, eta kate bat da guztia, soinua, paisajean izango duen inpaktoa. Gero inpakto sozialak ziren, gastu erraldoi bat suposatzen duela, proiektu honek, zentralizazioa bultzatzen duela, hiriburuetako zentralizazioa, gu bezalako eskualdeak baztertu egiten dira, Tolosan ez dago paradaik, aurreikusita, eta Davidek esplikatu duen bezala nola dagoen aurreikusita eta estudiok nola garbi erakusten duten errenta alduko jendeak erabiltzen dira batez ere. Ez langile jendea. Langile jendeak asko gotroporretan urten behain eta hori. Bueno, bi kritika klasikoiei, inpaktu soziala eta inpaktu ekologikoa guain gehitu zaio errentagarritasunana, eta zentzu hortan, David eta bere ekipoak egin dituzte lanak Euskal Herrian, baino izan da esanguratsua baita ere FEDEA dela Banco de España eta 20 enpresa hondin elkartea atea duen txosten hori esan ez dela rentablea Espainia. Beraiek onartute, beraien proiektu ez dela rentablea, ez da egitoratzean nola dan posible el paiseko hori publikatzea, eta kurioso da, zer, kasi, ja beraiek airea onartzen, frakasoa dela proiektua. Esaten ari gena da, ja, FEDEan, Espainian etzaiola bueltaik eman, etzaiola emango, eta Euskal Herrian aurreikuspena oso erraixa da, Davidek esan duen bezala, buelte emateko milioika viaje bat dituzulako eta bakarrik 3 milioia Euskal Herri. Orduan, numeroekin zeitzun ikusten da ezin dula rentable izan, eta gaina estudioa daude aspalditik, gure mugikortasunaren 180 dala, Davidek esan duen bezala baita ere, edo eskualde barruan, edo eskualdetik eskualdean. Behan esan du, Tolosaldetik Donostira, edo Tolosaldetik Oierria, lanea eta. Mugikortasuna izatera hiru zentzutan, lanera, edo konsumitzera, gaur egun produzitzea edo konsumitzea, edo aisialdira. Eta, aisialdira, konsumitzeko asunto horrekin lotuta.
Hiru kritika hauek ikusitan ikusten evidentea dela, azpiegiturak berrikusi behar dela, HTA berrikusi behar dela, eta kontutan hartu behar dela erabilgarritasun soziala eta inpaktu ekologikoa, beti edozein proiektutan. Eta Frantzin ja hasi dira hontan, eta adibidez erabaki dute dira Bordele, Toulouse, linea eta beste batzuk ez diela interes publikokoak, edo onura publikokoak. Ez daukaterako eraginkortasun sozioekonomikoa. Beraien logikatik ere, nola dirurik ez duen ematen, intzuten, baina onartzen dute azkenean, horrek ez daukara interes publikoak. Gainera, azpiegitura berrikustea beharrezkoa da, oraindikan administrazio publikoa esaten ari zaigunean ez daukala dirurik beste zerbitzu batutako. Oraindikan grabegoa, ez? Lehentasuna beste zerbitzu horiek eduki beharko lukete. Hoixe da sarrera. Aurreneko idea izango da esatea HTA zalantzan jartzeko, nik uste zalantzan jarri behar duela baita ere guk ezagutu den modernizazio prozesua. Zergatik, atzean dagoen, nik uste proiektua definitzeko da idea fortetakoa da modernizatu behar duela. Esaten da, jarraitu behar dugu modernizatzen, hortarako Europan egoteko behar dugu HTA, Europan eta munduan puntan egoteko, mundua gero eta globalagoa da eta Euskal Herriak ere horra behar du. Zentzu honetan, nire ustez oso esanguratsua da PNV-ko zuzendari batek eztabaida honetan, guain dela urte batzuk, botazu galdera bat, eta esan zuen, guain dela 100 urte ez bazan egin Irun-Madrid linea, nunengo ginek eguan. Garai hartan ere, linearrek egokizitun kritikak, baina gaur egun inok ez du zalantzan jartzen. Esaten zuen behar. Nire ustez, justu hori da zalantzan jarri behar dela. Mundu industrial modernoak azken urtetan hartu duen bidea. Eta hau ja ez du esaten bakarrik mugimendu alternatibo edo antisistema. Hau ja esan dela, guain dela 40 urte, hazkundearen mugak izeneko txosten famoso baten. Klub de Romak intzuna, Romako klubak, Midos txostena dela esaten da, zuzendaria ezalako Midos, eta han ja esaten zan. Hola segitzen badeu, munduaren mugak gero eta gertuko giko diteu. Eta aigea etorkizuneko belaunaldien bizimodua zalantzan jartzen. Azkenean, handikan, 20 urtean nazio batuek hartu behar izan zuten ideia hori eta horti dator garapen iraunkorraren filosofia. Konklusioa garbia dira. Konklusioa dira, gizarte eredunek baliabide natural gehiagik gastatzen ditula, hauetako batzuk finituak dira, erregai fosilak eta hola, baina, berez, berriztagarria dian batzuk ere, egur gehiagik matemaia bukatu ingo dira. Basoak, edo arrantza, eta itxasoa, eta holakoak, esaten da, hoien berrituko dira, ikusi da ez, bisiuakin, edo angulakin, oliagorrakin, egur asko ematen maiozu, horiek ere bukatu iten dira. Orduan, batetik, baliabide natural gehiagik konsumitzen ditu, eta gero sortze dugu kutsadura eta hondakin gehiagik. Orduan, gizarte eredu hau, jendarte eredu hau ezin dugu zabaldu mundu guztia, hori ez da desiagarria. Eta HTA suposatzuna da, gizarte industrial desarrollista hortan aurrea segitzea da, Telma y Luis pelikula bezala, ez da ikusi dezen, baina da, prakizor daula bildegia, eta alare azeledabera izapatzen zu, suizidatzea esatez. Total. Eta hortan egia, HTA da, linea hortan segitzea. Eta hau, amildegiak gero eta gertuko daula, esan dizuet, ez du esaten ja bakarrik mundu alternatibo edo antisistemak. Esaten du World Watch Institute delakoak, edo dala euskeraz izango litzaken munduaren behatokia txostenak egiten dituzte, eta urtero berdina da, esatea kontuz, pareta gero eta gertuko dago, gaizki goaz. Eta ikusten dituzte nazio batuak bera, aldaketa klimatikoa aztertzeko nazioarteko zintzilarien panela edo zintzilarien taldeak gauza bera esaten du. Pazpare, guazen gelditzea, edo David Oiosek parte hartzen duen Ecopol talde horrek ere. Momentu honetan esan nahi dutena da, HTA-ren kontra edo desarrollismoaren kontra egotea da gauzik logikona eta zientifikona. Zeratik batzutan esaten dute gugeala utopikoak edo inozenteak, eta justu alderantziz da. Beraien logikan ere, datu ekonomikoekin eta datu empirikoekin, utopikoa eta inozentea dana da suizidatzea. Eta espezie bezala iraun nahi bali madeu, gauza hauek zalantzan jarri behar dira. Beraiek dira utopiko eta inozentea. Eta realista gugea. Realista da esatea goazen hau birpentsatzea aurrera segitzea baina. Datu guztiak esaten nahi delako ez goazera ondo. Orduan, zalantzan jarri behar dena da modernizazio industrial desarrollista eta nire ustez kapitalismoa ere bai. Atzean dauzkan logikatik, baina egia esan, hemen sozialismo batzuk ere ez digute asko laguntzen.
Zergatik, bueno, Solitar Batasuna ere sozialista zen, baina desarrollista zen. Orduan, nik uste hor gauza asko jarri behar diela zalantzan. Batzuk jartzen dituzte herri modernoak eredu bezala esatute, beira Japon, zerbait jakin gaute, guaino diru gehiago gate, guaino modernoago dira, eta bauzkate abiadura handiko trena. Berriro esango, justo zalantzan jarri behar dira produkzio eta konsumo eredu horiek. Bizitza estiloi jarri behar da zalantzan, ezinezkoa delako bizitza estiloi mundu guztira zabaltzea. Ez da ezagutzen dute, baina aspalditik dauden estudiok oinarrituta indikadore baten edo neurri baten izena dula aztarna ekologikoa. Eta mundu guztia biziko baliz Japon bezala beharko genituzke 4 planeta. Oain gozatik gaude irauten, Japone bakarrik edo 1.000 milioi persona bakarrik dalak bizik galako konsumoaren gizartean. Beste 4.000 milioiei baliabideak kentzen. Baina hori horrekatuko balitz ez luke emango. Orduan, batetik esango beharko genuke, ez du nola izango da Japon edo Estatu Batuak eredua, hori ezin da mundu guztira zabaldu, ez luke emango munduak, eta bi esan behar da, beira Japonen ze pasatzen orain dela 4 urte Fukushimakin, zentral nuklearrakin. Horiek dira gutzako eredu, herri horiek dira gutzako eredu. Gainea, Eskandinavia bezalako herri industrializatu batzutan ez dago atxeterik. Eta Herbera, Suitza edo Alemania bezalakotan oso kilometro gutxi daude. Eta Erresuma Batuan eta Frantzian ja dudatan nahi esan dizuten bezala linea berriak egin edo ez. Ez da baita goetan daude. Orduan, nik uste jarri behar dela zalantzan hazkundearen paradigma. Dala idea hori gero eta gehiago eta gero eta azkarrago. Eta hor barruan gehiagizko mugikortasuna. HTko bultzatzen du, gehiagizko mugikortasuna, eta horretarako berriro dio gizarte eredu osoa jarri behar zalantzan. Hazkundean, oinarritutako gizarte industrial, kapitalista, konsumista. Zeratik, iraunkortasuna ezinezkoa da, logika horren barruan. Daudelako muga fisiko-natural batzuk eta logika horiek txokatzen dutelako muga horiekin. Eta hoen goz, gure gizarteak gidatzen nahi dienak ez dituzte onartzen muga horiek. Edo beste aldera behiratzen dute. Beste puntu bat, honen barruan, lehenengo ideia honen barruan da, jaten deuna edo gure energia datorrela gero eta globalagoa den sistema batetik. Eta hor, Euskal Herria bezalako herriak gero eta dependientego bihurtzen dira. Eta HTak suposatzen dula logika hortan ere pauso bat aurrera bakotea. Horren aurrean nik uste defenditu behar dela gertuagoko ekonomia bat eta elikadura edo energia eta orokorrean produzio eta konsumo subirautza maila altuagoa. HTA justo kontrako linean eramatza. Gero eta ekonomia globalago batea eta hor dependentzia handiago izango da. Orduan, azkenengo esango eta modernizazio industrial desarrollista da, zalantzan jarri behar dela eta hor barruan bere toten handinetakoa dela abiadura. Abiadura handiko bizitzaren aurrean nik uste aldarrikatu behar duela bizitza ona eta horretarako behar duela patxada gehiago eta abiadura gutxi. Bigarren puntu ideia bezala, aipatukoet azkeneko garaitan, HTakin lotutan nire ustez eta beste eztabaida batzutan, importantea den beste eztabaida bat dela koherentziarena. Olako jarrera kritiko bat aipatzen baizu, ziurrenik aurreneko gauzetako bat erantzungo izuena izango da, edo nahi behintzat erantzun izan du diate batzutan. Kritikoak gainentzeko bezala bizikiala, kritikoa deanak, edo antzeko, sistema honen bentajak aprobetxatzen txeula, gauza bat esan eta beste egiten deula, eta hori ez dela koherentea, eta orduan kritikak sinesgarritasuna batzen dira. Horren aurrean, nik erantzuko nuke lehenengo gauza da kritikoen artean ere denetik daula eta batzuk benetan esfortzu egiten dutela ezberdin bizitzeko, bire ideiekin koherenteki bizitzeko eta hori oso zaila dela, zergatik jendarte bakoitzak bizitza estilo bat inposatzen du. Eta hortikan mugitza oso zaila, nahi izan. Orduan, erabaki individualen ideia hori praktikan oso zaila da praktikatzea. Gero, beste puntua da, eta da, nola ezin den euneko enean koherente izan, ondorio ezin dure izan orduan saiatu enaizingo kritiko izaten edo gauzak aldatzen. Kasu askotan erostez koherentziana da aitzeki bat ez saiatzeko gauzak aldatzen. Imaginatu beste gai bat. Nola euneko enean ezin duen persona onak izan, ze esango dugu, orduan kabroi utxok izango da. Nerea bakarri behiratuko eta aldameneko izorratuko eta ez, bakiu inorrez dara euneko enean ona, santun bat izango da, baina jende normala ez. Baina horrek ez du esan nahi ez deunik esfortzu egiten onak izateko edo gero eta hobeak izateko. Gai honetan bertan,
Hau da, autokritika ondo dago, baina ez dela izan autokritika paralizante bat edo zinismo paralizante bat. Esatea, total, zuantzako bizitzea, ez dugu ez ere, ez du mezi zalantzan jartzea gauza bet, eta kasi justifikatzen bukatzea sistema eta etxetea eta torren guztia. Egia dana da, nire kasuan behintzat eta suposatzen beste batzuen kasuan ere, esfortzu egin beharko genukela koherenteagoak izateko, gure bizitza estilo aldatzeko, gure desioak berpentsatzeko edo birpentsatzeko, baina gutxinez bi gauza astu gara, bat. Aldaketak kultural ideologikoak, mentalidade eta balore aldaketak ez diela bat-batean gertatzen, epe luzeko prozesua diela, eta kontzientzia hartu ondoren ere zaila izaten dela gero praktika eta bizitza estilo alternatibotara pasatzea, epe luzeko gauza dira hori. Eta bigarrena, berriz errepikatuko dena ez dagoela gure esku. Gure bizitza estiloa ez dago bakarrik gure esku eta dago diseinatuta boteretik. Bere interesen arabera, eta adibidez nik ikusten dut famili planean, nik daukat bi izene dauzka 7 eta 2 urtekoak, kasi derrigorrezkoak bihurtzen nahi dela urrutiko oporretara joatea, bi adibide jarrita Portaventura eta Eurodisney. Gure inguruan ja ia jende guztiak konta. Kasi raro bihurtzea, ez da ezakuten Portaventura. Zure umea geritzea ja kasi imaginatu da, nola etzeako. Eta persona da, taldean integratuta egon nahi den animali bat, gehiago 7 urte bali bazkazu. Edo beste talde sozial batzutan izan ikena asteburu pasa joatea Madridea, Barcelona, edo Parisea, edo... Orduan, sistemak integrazioa bilatzeko erabiltzen ditu hor mekanismo oso indartsu batzuk, dira bat adibidez inbidia, hori fundatan ez, eta inbidi puntu hori sortzen da, edo beste mekanismoa da lotxa, gehiengoak praktikatzen ditu konsumo eredu batzuk, edo moda batzu dobe, eta zaila da hortik kanpo gelditzea. Orduan, hemen ere arazoaren sustraitera joateko nik uste mugikortasun eredu osoa jarri behar duela zalantzan, bizitza estilo oso bat, baita ustez alternatiboak garen ambientetan ere. Jarri behar du zalantzan, gero eta urrutigo, gero eta azkarrago. Hori da, bigarren puntua, koherentziarena. Hirugarrena da, estrategiari buruzko hausnarketa bat. Jarri behar ditugu orduan, zalantzan gure gizartearen oinarrian dauden hainbat ideia, baina nik uste alternatiba global positibo bat ere erakutsi behar dela. Izan itxekena, adibidez, lurraren defensa eta bizitza ona. Baki dagoeneko eskualdean eta Euskal Herri mailan eraso hauen kontrako borroka asko koordinatzen ari gara, HTA, fracking, errauskailua, tensio altuko lineak. Eta nik uste duguna dela hori, beharrezkoa. Eta esaten nahi izena da, resistentziako borroka hori ez aparte reaktibo izatetik proaktibo izatera edo pasa behar deula, eta erakutsi behar dela gehiengoarentzat hobea izango den gizarte alternatibo bat daukobla, edo jendarte alternatibo daukobla. Esan da, nire laugarren eta azken idea izango da esatea onartu behar daukobla, oraingoz arazoa dauzkobla diskurso hau gehiengoaren gana zabaltzeko. HTaren aurkako asanbladak ere antzeko analisi bat egin dautzizun, bere traiektoria. Ez da lortzen jendearen implikazioa, mentalitateak eta praktikak aldatzea, nola egin? Ez dago erantzun magikoik, jarraitu beharko du saiatzen, tresna klasikoak eta berrik erabiltzen, klasikoen artean borroka ideologikoa edo propaganda borroka, oraintxe egiten nahi gana, herri aktibazioa eta mobilizazioa. Oraingoz ez da lortzen salto handi bat, lortzea jende multzo handia ikuspegi kritiko honetan kokatzea, baina nik uste bestetik borroka luze honetan lortu dela propaganda ofizialari aurre eginez Euskal Herriaren jendearen gehiengoak ja zalantzan jartzea HTA. Eta esan dut hasieran kasi diseinatu zutena beraiek ere ja zalantza euskatera nik uste proiektu dut, eta nik uste hori izan dela batez ere sektore kritikoetatik egin lan ari estea. Borroka honetan lagundu alizatea horre bat da, eskerrik asko, hori jatzea gati.